emakume zuzena. Batetik bestera, dabil lurrazkitik. Zuloak egiten zerrama irtena. begiak itzirik ez da zer ikusten eta zagunak. Zuk bezala arnazten dut kostalarinkan eta gaiztan zein da? Fuerte, fuerte, Elena, ez dut duzuna. Oroimen handiko aberea, usaimen handiko aberea, azala gogorra dauka. Munduko sudurrik handiena zer da? Lau saltakari bat, bide bebek, Daramaldia, itzazo naiz lehorrean, zugea rena du burua, giro dabil mundua. Buena gezia, eta etzaia biltzean bera ere galtzen du bizia. Zer da? Ira, oso zaila du ikustea. Lurrean. Naiz. Ekaitza daukat. Dakar. Berdea eta zerdea, kristalezko etxean bizi dena. Berdea eta zerdea, hankarik eta egorik ez duena. Lehen eguna gaztetua, atzuk berri zorrotza, bi hori niko nahiz txoritxo baten moduan. Zein? Zuk, ez du gintzado porik. Ez du morroi hori. Baina hori eta zer dela izotzan bizirena pilota zungurean azpera eskutatuta zirrizarra hor zer animalia guztia iberena dena jan nahi dituena zein da? Batzi? Markesaren alabak neskame gizenak, printzesak ta sorginak, obroak zirenak, Maritxua Bartolo, itxura dutenak, konplize ditut eta maite ditut denak, konplize ditut eta maite ditut denak, Maritxua Bartolo, itxura dutenak, konplize ditut eta maite ditut denak. Itzak aldatu eta animalien erregea. Zein da? Antzekoa, basoan bizi du naiz eta ez naiz otsoa, zein da? Denak ditu gero bialpalden familiko azten da, jeretaz azten da. Larruzko abrigo eder batez. Beti, ipidi, oinar, jantiri, marron edo bet, gris edo txuri, zerdela eta zerdela orban aztarnak dituena. Galduren familikoa da, gaztelelaz irakurri dena, zer da? Zuertzetiko ju desertu koloreako ju bere azken atxetiko ju zatoz munduari oiu zutan daude loreak egin oiu zutan